Bueno, nire bizitzan Euskal Herriko talde asko eduki daue sekulako eragina, baina bat aukeratu beharko banagoen, esango nauke Deskontrol. Txikitatik entzun izen duten talde bat izen dalako, eta azken urtietan eurekin gauza asko partekatzeko aukera auki dut, egunerokotasunean bebai, eta Deskontrol aukeratuko nauke. Disko bat, esango nauke Bull Brigaden Il Fuko non si espento diskua. Oindala urte batzuk ezautu nitxun, lehenengo aldiz ikusi nitxun nien Bergarako gaztetxien, eta ordutik asko guztetan jaten talde bat da, eta gainera disko hori iruditze jat oso borobila, zentzudanetan, musikalki bebai asko transmititute duzten musika mota bat dalako, eta lehenengo abestitik azkenera arte sekulako temazoak diela iruditze jat. Kantu bat, esango nauke The Rolling Stonesen Angie abestixa. Txikitatik etxin entzun izen duten abesti bat izen da, eta entzun duten bakoitzean emozionau bitzen duzten abesti bat da. Eta abesti asko alko nitxun esan, baina horrekin geratzen naz. Esaldi bat baino, lehatuko nintzen Never Surrenderren letra guztixekin. Potxokok sekulako errestasuna dauko letrak itxeko, eta ni ustez zentzu hortan bera honena da. Baina esaldi bat aukeratu beharko banauen, izango zen Never Surrenderren orain eta hemen abestiko bizia zainetatik ziztu bizian doa, odolputzu bakoitzak bere historioa. Esango nauke Deskontroleko Magu, txikitatik erreferente euki duten musikari bat izen da, eta gero urtiekin bera esaltzeko aukeri auki dut. Eta hori, azken urtietan oso lagun bihurtu dan pertsona bat izen da, gainera Arrasateko talde hasi berri zei eta pertsonalki guri bebai sekulako laguntza eskaini duzku eta zentzu hortan prestutasun handiz auki dau beti, eta erreferente izatetik lagun izatera pasau da eta oso eskertuta eta oso pozik zentzu hortan. Eta bera aipatuko nauke. Eta nazioartiera fanezkero, esango nauke Social Distortioneko Mike Ness. Ikusi nagoen lehen momentutik, berak daukon estetika eta puesta en estena hori sekulakua iruditze jat, eta azken urtietan asko eragin duzten pertsona edo musikari bat izen da, eta bera esango nauke bai. Asko guztetan jat, txian hauen bitxartien vinilua eta CD-a jartzia. Aldoten bitartian behintzat, azken bizigaren mundu hontan eta alde batetik bestera gabitzen hontan askotan ez dauden denborarik, eta hori guztetan jat, baina gisa da geixen bat erabiltzen dutela streaming bidez, kotxien abenien, ero kalien lagunekin eta bai, streaming bidez. Batez be Arrasateko gaztetxia. Arrasateko gaztetxia sekulako plazerra da eukitzia herrixan olako espazio bat, eta beti bertan sortzen den girua berezisa da. Eta bat aukeratu iberka banagoen Arrasateko gaztetxe izango zen. Baina bebai aipatu gurot, sakanen guruan sortzen den girua berezisa dara. Lakuntza, etxarri, arbizu, horko gaztetxe eta festetan asko guztetan jat jodouen aldixetan behintzat oso guztore biligare, eta sakanaldia be aipatuko nauke. Arrasateko gaztetxeaz gain, aipatuko nauke Gasteizko Jimila saretua. Beti egona zen bakoitzean sekulako soinua ateratzeko gai izen dielako, eta areto bat da, baina gertutasun hori bermatzen da bertan, eta junta zen bakoitzean oso gustora urtenaz bertatik. Eta aipatuko nauke, hau bai Euskal Herritik kanpo, Berlineko Klas Taberna. Oindala urte batzuk egon ginen bertan, eta sekulako oroitzapen onak dauzket. Gainera, Roten eta Brigadelokon kontzertu bat ikusteko aukeri auki ginen, eta bertan sortu zen girua sekulako izen zen. Gainera, euskal jenten mordo bat, eta oroitzapen oso onak dauzkot bertakuak, eta hori beha aipatuko nauke. Bat aukeratzia zaila itxen jat, 3 aipatuko nitxun. Lehenik eta behin 2019an Arrasateko gaztetxean ikusi nabenien Never Surrender, talde referente bat guretzako, eta Arrasateko gaztetxean sekulako girua gonzan, jente bordoak kanpuen geratu zen, eta oso 16 urte dauzkon, eta sekulako esatu nahen kontzertu bat izen zen.
Gero bebai aipatuko nauke Social Distortion, ikusi nabenien azken arroken 2022an, hori, sekulako kontzertua izen zen, oso ondo pasau nauen, gainera lagun batekin junintzen eta bisok oso gustora egon ginen. Eta azkenien ikusi ginen talde bat inoiz ezkin nula imaginauko ikustia, eta sekulako esperientzi izen zen. Eta gero aipatzeko bebai, Modern Rollen bi edizioetan ikusi duten Cock Sparrer, nire uste sekulako meritua daukie olako daukien adinakin zelan jotzen da bien eta zelako soinu ateratzen duten zuzeneko bakoitzai eta bi edizio horretan bebai oso ondo paseo nauen, osea horrek esango nituen biela. Ez nagoen jakingo esaten, ze nire gurasuen diruakin disko asko erosi ditut, baina esango nauke nire diruakin erositako lehen diskua izango zala The Bobbysen Ispilura begira. Arrasateko gaztetxean josabien 2018 edo 2019 ez da naz ondo goratzen, baina nik uste hori zen zala. Erosi duten azkena, hankaz goran Historio Zarraiek diska, oin atera berri daukien disko bat da eta arrasateko taldea hasi berri bat, hori zen zen.